Kaixo, kaixo, nire supertxiki maiteak, zer modu zaudete botereak azten-tazten, entrenatzen, ziur nago baietz. Gaurkoan, kriston botere bat azaltzera natorkizue. Oso boteretsua da. Ta ezakit inoiz entzun duzun. Badakizu denak konektatuta gaudela, eta ez nabil interneti buruz hitz egiten, mugikorrei buruz ez da ere, Badakizute zertaz ari naizen, denak energia berari lotuta gaudela. Izaki guztiak, objektu guztiak, energi batek sostengatzen ditu. Eta hori da konektatuta egotea. Baina badakizu nola erabiltzen den botere hau? Jarraitu bidea ikusten eta ikasiko duzue. Aurrera supertxikiak! Gure supertxikiak bigarren liburuan, 12. kapituluan, pista edo asmakizun batzuetatik abiatuta asmatzen dute zer den unibertsoa, ze ezaugarri dituen. Eta gu, jakingo duzuenez noski unibertsoaren partea gara. Botere hau ongi ulertzeko, kontatuko dizut ze gertatu zen gorila batzuekin, bai? Honako ikerketa bat egin zen munduan. Gorila batzuk ikertu zituzten, haien jarrera batzuk. Konturatu ziren planetaren alde batean, gorila batzui erakutsi zieten, adibidez, platanoa jaterakoan azala kentzen. Eta denbora aurrera joan ala, gorila hauek bere txikitxoei erakutsi zieten, hauek beraien txikitxoei, orduan. Denboratxoa pasatu zanean, planetaren beste puntan zeuden hainbat gorila hasi ziren jada inongo kontakturik eduki gabe eta inorrek ezer erakutsi gabe, platanoi azala kentzen hasi ziren. Ikusten dezuenez oso boteretsua da tresna hau, esan nahi dut konexioaren tresna hau, eta agian ez dizue inork kontatu. Nola hasi ziren gorila hoiek, platanoari azala kentzen, inon ez bazuten ikusi. Hor bizi zirelako beraie bakarrik, esan nahi dut. Botere eder honengatik konektatuta daudelako, energiara danak bezala. Beraz, mugikorra baina askoz boteretsuagoa da. Ez dira esango esetz. Ikerkuntza hauek ere, konprobatu dutenez, gizakien 10% ikasten duenean gauza bat, pixkanaka beste guztien subkontzientea edo energia horretan ere ikaskuntza ematen da. Denen eskura dago ikasketa hori. Ez da magia, konexioa da baizik. Oraingoan erronka bat proposatu nahi dizut eta hemen behan niri elkarbanatzea. Ea topatzen duzuz esperimento pila bat daude, xaguekin eta animaliekin eta bar. Botere hau, konexioaren botere honi buruz hitz egiten dutenak. Nola ikasten duten gaitasun bat eta pixkanaka edatzen dijoan. Ikertu eta oso gustora irakurriko ditut zure hemen beko aportazioak.
Baina kontu superbotere hau pixkanaka edatzen goazen einean zuen laguntzaz, konturatu zaitezte ze boteretsua dan eta gauza honetarako bakarrik erabiliko dugu. Txarretarako ez, atzera egiteko ez. Ongi erabili behar dira botere hauek, bai? Eta era berean, gai oso potenteak garatu ditzakegu. Ni ziur nago horrelako botere batekin, bullyinga hemendikan urte gutxitara, bukatu dezakegula bullyingarekin. Botere honen bidez. Ni apuntatzen naiz. Eta zu? Noski baietz, aurrera super txikiak!